egin genuen, karo, bai, egin zian, beste batzuk, beti norbaitekin, ez dut inoiz zuzendu, ni bakarrik, ez dut eduki valentia hori. Beti apoiatu naiz beste zuzendari batean. Eta, hor deskubritzen duzu, hau bai, hau ez, azkenean protein badezu, baina gidoilari bezala ere oso ondo etortzen da errodaje batean egotea. Ni erabaki hartu dauka, niri ez zaizki gustatzen, nago gauza asko atera daitezke gaizki errodaje batean, baina egon naiz. Eta gero oso ondo etortzen da ere idazteko garaian, jakiteko ze eskatzen naiz, zu gidoian jartzen dezunean kanpo, gaua, euria, horrek eta historia behar balin bago, idatzi beharko duzu. Baina, horri ikarestitu ingo gula, sufrimendu bat lan taldean, eta, ondo dago esperientzia hori eukitzen, oso beharrezko edutzen zait.